Martxoak 30ean. Bilabonan. Igandea da, hilabete honen amaieran. Bai, eta gurekin ongo dira Dorle eta Urreta Bizkaia eta Sarakuzar. Bai, gu bilokin, hiruokin, ez? Gu bostak izango Bost. bea. Animatu, oso ondo pasako zuen. Venga, Ondo etorri. pasako be eta... Denetik. Denetik. Egongo da, barreak, negarrak, denetik. Hitzak. Baina, seguronik beteta atako zate antzuna. Hori seguro. Venga, animatu! Hau.